Arratzaldeon lagunok, ongi etorri txorienera, arratzaldeon jaione, ongi etorri gurera berriro ere. Baita Hemen hon zara, nendik eta. Bai. Bueno, ostirala dugu, eta ostirala dugu nontan, gero Loli zeinen bizita izango dugu, gaurkoan gainera, belarru zaintzuan inguruan ero, zaritiko ero. Alako zeo zer bai. Ni jungona zu? Zu. Ni jungona Dona, katona, zu. Zut ondoan, aitona. Eta prestatuko reseta, benetan geratu zaitezte gurekin, risotoak hainbat aldizin ditu txorienen, baina gaur egingo duguna risoto 2.0 izango da. Zein izango da? Xixa hori eta boilur risotoa. Aia, osagai horiek esan daia, gaina banketxera junez eta hor bageneukan... Bageneukan? Bai, eskatu genduna txoriene konpontzeko eta ez dakizu nola eskatu gendun presupuesto bat eta diru eskatu gendun, utzi gendun gazta bat. Parmesano bat, hauxe, zati bat ekarri du. Diru kontutan, pluralen hasten zeanen hitz eta asko gustatzen. Hombre, gure etxea da, jaione, hemen bio gaude, sentitzen dut. Beste kontu kasu, zure txekoak izuko ponto, etxe. Hau da, txorieneko kontu korrontetik ataratako gazta pusketa ederra. Bueno, osagaiak, berez hau, xixa hori freskoekin, hobeto baterako zan, baina da erakusteko azkenean, xixak eta onjoak eta hemen izostuak eta lan erabilitugu, konserban erabilitugu, eta beste bat, aukera bat da, lehorrak erabiltzea. Hauek urte guztian erabiltzeko aukera dago, eta horrela, holako errezetakin gozatzeko aukera daukagu. Ingo duna lehenengo salda bat, salda normal bat, barazki salda bat, kipula, azenarioa, porrua eta gero berakatza talpare bat. Ni hemen gustatzen zait, xixak garbitzen ero ibiltzen zenean, ero onjo batzuk ero garbitzean, ni beti azal horiek eta gorde egiten ditut, eta horiek salda ontara botako nituzke. Baina zein godun, xixa hauek hidratatu inbar ditugu. Hidratatu ingo ditugu urrepeletan, ordu erdian ero gutxi horara, eta hor geratzen den ur hori ez da bota behar, ur hori saldari gehituko. Orduan horrek emango dio baita zapore potente bat. Salda egin daukagunean, risoto egiten hasiko gara. Honek ez dauka inongo misterio hori. Tipulatza, gurin eta oliba olioarekin pixkat erregoziko dugu. Gero hemen daukagu gaurko erregea, karnaroli arroza, eta honekin risoto ingo du, bakizu izaten da normalean. Risotoen dako, arborioa baino karnaroli izaten da hobeago, almidoi gehiago dauka, gero gorputza mantentzen du, handia da, ondo zurgatzen ditu bere likido guztiak, eta gaina oso krematxu geratzen da. Eta hor erregoziko du ardo pixkatekin, eta ingo duguna perretxikoa bertara bota beharrean, 10 minutu da mazkinean salteatuko ditut pixkat aparte gurin pixkatekin eta gero gehituko ditut ona. Eta sartai hortan bertan, karritzut hemen garizain zuri batzuk. Garizain zuri hauek ingo dituguna baita salteatu pixkat eta ero lagungarri moduan. Bukaeran, gazta, desente eta boilurra. Boilurra xerratan moztuta, o birrinduta gainean, ero ekusiko du. Eta listo, osagai askorik ez daukan erreza, eta nik uste dut ia mundu guztiaren gustokoa. Zer risotoak badira, arroza. Legun esateko, patata fregilloa nori zaizki gustatzen, arroza zein ez zaio gustatzen. Baten bat izango da. Enoski, beti, baina, orokorrean. Bai, jan erresa da. Eta ekonomikoa... Gure etxean astero omardan errezeta bat. Berdin da, opaia moduan, txirlakin, arroza tomatiakin... Angulakin. Angulakin arroza. Zure etxen, izan da? Angula bakarrik jate. Bitxo, atzoa faltzeko tripotxa, bialdu nizun argazkia. Ez da, zu tripotxalea. Tripotxa gure txian, txikiak eta pikantea pixkat junin zitzaidan, aita ere pika biten da, baina bestela. Tripotxak ez dakizun nentzako zer dien, azkenean da, arkumean esteak eta egosita, eta gero odola egosita, egosita eta gero txiki-txikinak, kipulakin ondo erregosita, tortilla bat egiten da. Sangrezia eta txurie batea, ez? Bai, hori da, biek batera, baina tortillan. Lehenko kipulakin erregosita eta pikanteakin da. Guretxean, egizan arazte egitan ez dagoten hain beste orain, batzutan, eta izaten duenean, ni, beti horre, juten izan harakinean alberdina eskatzi jo, gaino lan, enbasaute izaten dut, egun batzuk ondo irauten dituta. Eta txikitatik ikasi ezkero hori gure txikik, karo, gero jende bagunera irakusten ditut, umeko hori jatena, beti ezautu dute. Nik beti da nik ezautut zigor. Baina eta jan bai. Eta probatu eta dastatu baino. Eta ez zara, zuri arkumean jaione, ez zara zu arkume oso. Baina risotoa bai. Risotoa bai. Hautziko dira zuitzen. Risotoa bai, eta xixe horikin ere bai. Vale, listo. Esan bezala, gaurko protagonista... Guretzako, Bizkaian, susak.
Susak bitu, bai. Guri Bizkaian susa ditzen dio. Nik honen sixa horiak hemen, da kuadreko, zer din horrek? Susak ekarri. Gutzako susa beste gauze bada, baina, bueno, bale. Bai. Xixa horiak, bueno, hemen aipatzeko Europa mailan edo 9-10 espezie badaudela edo existitzen dela eta Iberiar penintsulan hauetatik gehien daudela, ez? Aniztasun gehien Iberiar penintsulan ematen dela. Eta Euskal Herri mailan, kultura handie dau xixe hori ingurun eta horren lekuko da zenbat eta zenbat adiera edo izen ematen zaizkion perretxiko berari. 8 bildu ditu. Gehiago baldin badaude favorez idatzi txorienea bildua itb.eusera. Gu bildutakoak. Saltxa perretxikoa, San Juan perretxikoa, txaltxatua, lakazina, urreziza, urriziza, pagoziza, eta, azikor esan duna, susa. Hori esateko. Gero, espezie guztiok antza begibistaz nahiko berdineko omen die, ez? Euren gandik edo ezberdintzeko zai omen da, baina, ikertzen hasiz gero ekologia desberdina omen dauki, beraien arten, hola ezberdintzeko bakoitzak bere ezaugarrik izango ditu. Eta aipatzeko jangarri da gutzako, pertsonantzako edo ugaztunentzako jangarri da, baina insektuntzako ez. Eta esaten da larbarik etzaiola itean. Esaten dute, dauka, nola da, onjo txarra daude posoitzua danan, mininoa badaukala, eta kalte iteko gizaki bati kiloak. Amanitina da. Amanitina, hori da. Baina zemat jan beharko nik uste? Batzuk diote tonelada, beste batzuk diote 100 kilo, hori egie da, ez? Baina, esan bezala, larbak behintzat etzaizkioiten, eta insekturi, beraientzako kaltegarri da, eta horren bidez edo horregatik ikertu izan da, ziza horia insektizida gisa erabiltzeko. Honen ingurun beste olako bitxikeria baino gehiago beste olako datu bat emate aldera. Lehortzeko oso erresa den perretxiko bada. Orduan, formatu hontan erruz ikusi daiteke edo aurkitu daiteke merkatun. Baino ez lehortuta bakarrik, liofilizatutakoa ere bai, eta beraien arten ezberdinek die. Orduan, zigorreko songi daki, nola liofilizatzen den, eta bakoitzan arteko ezberdintasun hori gero nola nabarmentzen den jateko garaian, beraz, zigor? Ez, oso ondo ero, ez dakit. Liofilizatzea, ez dakit. Lehortzea azkenean izaten da zerbait, temperatura, hor kontrolatu batean jartzen dute, lehortu arte, eta gero hori gorde alda, eta berreskuratzeko gaurri moduan. Urrotzarekin, urrepelarekin, beroarekin ez da komen izaten. Eta ordu erdian, listo izango genuke. Liofilizazioa daukana da, liofilizatzeko iten alarengo nitrogenoakin izostu iten da, ultrakongelazio bat iten da, askar. Zertako horrekin lortzen duguna da, bere zelulak ezapurtzea kristalekin, izotzan kristalakin, eta gero sartzen da deshidratadora batea, liofilizadora batetan, eta hor kentzen diote 100 arte, usten dute, ezertasun guztiak kentzen diote, 100 bakarrik. Eta galtzen doa gero berriro erabiltzeko berdina. Beti hidratatu inbar da lehenago, hobeto urrotzakin denbora luzean hobeto izaten da, baina epelakin holan txorrotako temperatura normalean, eta gero horrek sabore eta suku gutxia galtzen du liofilizatuak. Baina normalean saltzen da presioan ere igo niten da, Azken finen, prozedura hori eta mekanismo berezie behar duen hortan, lehenengo eta behin nitrogeno likido hortan izoztu, gero lako lehorgailu oso berezi behar duen hortan, presioa hilo egiten da. Baina ezberdintasune gero jateko garaien omen da gehien bat, lehortutakoa txikle moduko goa gelditzen dela bestea, baino. Hori, norberan aukeran, gero... Baina gero, segun zerrezetan erabili behar duzu. Azkenean hau, erabiltzen asko ez, ara gien da lagungarri moduan, saltzan da, saltza pertxikoa zati ditzen zaio. Saltzan. Eta testura egia da, testura berezia dauka, ez? Orduan, segun zertako erabili behar duzun, krema bat egiteko zoragarri gertzen da. Eta presioz, lehorra ondo dago, oso ondo ateratzen da presioz, eta, urte guztian hor aukera, eta etxean lehortzea ere, badago, nean nahiak lehortzen ditu. Lehortzea erraza da, eta, urte guztian aukera daukazu, produktu bikain hau erabiltzeko. Baina lehen esan dakoa, garrantzitsua, hau ez bota. Ze hor, azkenean, oin, gehatuko zaigu, zapore pila, eta gukingo diguna, salda honi botako digu. Eta hemen, salda, barazki salda, normal bat. Nahi izan ezkero, iasko ezurduran bat edo horti bakazue, sartu nahi badiezu. Baina nik gaur zaporea gehiago nahi dut honek ematea eta horrek emango dio. Hori esan da. Loli gana ibar jugun izarrana? Maripuri.
Bai, bida, gaina galdetu jozu gauze bat. Fungi die perretxiko fungin erreinun, hau da, gehien, argazki gehien atatzen zaion, fotogeniko nahu hemen da, koloren gatik eta hola. Horia! Bai, galdetu jozu, haber, loren mundun zein den. Galdetu nire partez, mesedez. Seguro? Bai. Galdera hori, zehazkin egizu? Bai. Horretik zuzuko egia horia, perretxiko behatik, perretxiko nolan. Ai, amatxito. Zalde, Loli! Kaixo zigor. Zer, ja saltzan hemen. Bai, bai. Ezer baino, lehen, Jaione galdetu dit, zuri galdetzeko, ea zein dan lorerik olan argazki, olan famatuena, argazkitan da, sarean da gehien ikusten dana. Dutarik gabe zigor, orkidea da. Zu inoiz fijatu zera orkideak ze kolore itun ze marrak nolakoa den orkidea? Eskera, izugarria, dudarik gabe orkidea da. Bai, zaizu. Bueno, vale. Hauek orkideak ez dira, baina hauek bota ez ditu. Ez loli, aldatu behar dugu hau, ero bai hasi behar dugu. Egin behar dugu, berritu behar dugu gure balkoia, freskatu egingo dugu. Orduan, bueno, hau da, tinerari hau moztuko dugu, pixkat berritzeko, bentsamientua baikenduko ditugu, txilarra ikusten, txilarra orain ja, marroia, bai, ematen du lehorra dela, baina horrela da. Bere prozesua hori da, orduan hau ere hemendik atera, tiesto batian sartuko dugu, eta itzaletara eramango dugu. Ziklamena berdina da, negu guztian ongi eman du loria, baina orain egin behar dena da, atera, honek goatzen zea bulbo bat daka, patata bat, orduan zer egingo dugu? Patatori atera, patata bakarrik, bai? Paper batian edo tela batian edo jaso, eta sartuko dugu armaio batian ilunetan, toki lehorra eta ilunetan. Eta gero, iraila aldera edo, berriro sartuko duguri. Urte pare bat ateatzen die. Bai. Orduan landaria bota ere ez dugu botako. Freskatu eta berritu bai. Eta txilarrak zenbat aldiz ateatzen dago? Txilarra mendila bezala. Egoten da urte erdila marroiska eta beste erdila loretan. Honei ja bukatu zaio bere loria. Loretan neguen egoten da. Odainu udaberri aldera, hombre, egia da politia ez dela, baina bota ez dugu botako. Bota ez? Ez, jaso ingo dugu. Oso ondo, eskerrik asko. Zukaldea noaz, errezeta horre martxan dauket eta... Venga ba, gero arte. Indiazu, trampa? Ez. Nola ez ez? Bai. Jarri diazu, salda ona, bale. Salda dagoeneko ja prestatuta daukagu. Ni kanpoan izan ezen bitartean, hemen konzentratu inda salda, eta ja inda daukagu. Orduan, listo, salda listo badago, ba, esan dago, Tipulatxak ez badauzkazue tipuletakin, neikua, ondo, daulako dago tipula fin batero. Ero, bestela, tipuleta eta berakatza. Baina tipulatxakin be, bikain geratzen da. Eta hauek erreoste jarriko ditut orain gurina eta oliba-olibarekin. Oliba ez zaitateratzen gaur. Ez du nahi atera? Oliba-olioa. Oliba-olioa. Extra virgina. Onena. Bikainena. Bueno, bikainena, bakotzak nahi duena. Zoragarria, hoxe. Bueno, ba hoxe, erregoste. Bikain, bida, lehen aipatu du perretxiko honen kolore hori zein deigarria den, eta bada, ez? Bada, kolore horiak badula berezitasun hori, esan liteke kolore guztin arten biziena dela, eta honekin lotuta gizaki badula olako joera bat edo mania, ez dakit zer esan, gauza bakoitzari konnotazioak ematekoa, positiboak eta negatikoak. Dena bitan banatzekoa, zergatik... Bere yin eta yang. Antzeko zehose. Orduan, kolore horiari ere adibidez, gizakik emandako adiazken finen. Zer simbolizatzen du? Horiak? Bai. Eguzkia, orduan hona izan, bada beroa... Alaitasuna, energia, eta bar, eta bar. Eta txarra, konnotazio txarra zein izango litzateke. Txarra zein. Bai, txarra euska? Bai, ea zehazki hola ez dezakegu esan, hau ez, positiboak inden bezala, baina hor badauzkegu adierazteko edolako eredu batzuk, adibidez, prentsa horia. Prentsa horia, prentsa alaia da? Zein da prentsa horia? Prentsa horia da... Prentsa larrosa entzun da dukat hori, bai, baina prentsa horia zein da? Prentsa horia existitzen da, eta kasu honetan da, definitzen dena sensazionalista bezala, edo eskandalagarria, edo ez, pixkatola bortitza dena, ez? Eta gero, hortaz gain ere, artisten mundun, farandula mundun eta izaten da, kolore horia gafea dela. Hau da, pixkat, esaten dena, zorte txarra dakarrela, ez? Horiak?
Bai, etzen hon antzun. Nien izartaiz farandula mundukoa. Bueno, bai, tipikoa izaten da, kolore horiak, ez joan, grabaketa batera, kolore horiak guk hemen behin baino gehiotan indeu, eta ausarta gehalako izango da, baina ez, benetan artistek, saiestu edo ekin diniten du askotan, kolore hori. Eta gero bada beste sail bat umorean. Umorea sailkatzeko ere kolorek existitzen die, eta badaude ez, generoa edo horrela adierazten da, umore beltza da, umore zuri da, eta umore horia da. Zer da? Humor amarillo. Ez da hori? Bale, hori esan. Egi esan umore horie definitzen da, esan liteke umore lerdoa bezala, edo ergela, edo pixka divertigarri ere, bai. Eta zuk esan dezuna kasu honetan da programa bat, telebista programa bat. Japoniarra, 80ko hamarkadan sortu zena, eta itzulita, gurera etorri zen horrela, zuk esan dezun izen horrekin, baina berez ez dauke izen hori, edo ez zuen izen hori, bere izena, programan izena zen, edo da, Takeshi Yogo. Bai, jo, esan nahi duen horrek? Artu behar dituzu letxe batzuk? Ez, esan nahi du, divertitu Takeshiren gaztelua. Baina, bueno, bai, hola etorri zen, ni pentsatu nahi nuke umore lerdo hori esan nahi dula, eta ez beste topiko batengatik ez dijoala, baina, bueno, sona izan zuen, eta horren lekuko da Euskal Herri mailan edo, hainbat eta hainbat alditan, antolatu izan du diela, joko, bai, eta hor dizine pare bat urtez jarraian, ginkana, baina agian sumoko lako kirolariz jantzitako mozorrokin, eta pile bat, esan dako, ez? Kolore hori zenbateraino ematen duen. Bitxia. Bai, nahiko bitxia. Bueno, esan dakoa, oliba olio txorrota da fin bat, eta gero gurina. Hau, gurinak esan zapore handia ematen dio, baina kozinatzeko garaian gurina erabili behar baduzue, bakizue temperatura olioa baino gutxiago aguantatzen duela. Orduen komen izaten da, beti oliba tanta batekin botatzea. Hau hemen dezingo dugu, eta beste erabiliko dugu gero, xixa horiak eta gure garizain zuriak salteatzeko. Orduan hemen, pixkat urtutzen jarri eta erregosten jarriko du. Zeuka, beste misterioik. Gaurko hemen gero badakizue, risotu egitea dela, eragio mutila horreko zan. Pasi. Zer? Bai. Bueno, risoto aipatu dezula, risoto hitza, riso hitzetik dator, arroza esan nahi do, eta honen atzen historik ehundaka daude, noizti gutxi gora bera, 14. menden arroza Napolin ekoizten hasi zienetik onainokoak. Baina risoto, honekin lotuta, badau hor kondaira edo ipuin erromantiko bat, berez izango litzeke risotoan aurreko errezeta edo aita edo aitona ez dakiz zer esan ez, antzeko bat, lehenengoa esan genezake. Eta polite da, Romeo eta Julietan antzekoa edo, ez da olako drama, baina polite da, ez dauke dramarik, erromantikoa da, gaina baina aztelenen zea datorrela, San Valentin datorrela, bueno. Irakurringoet, bai, errenazimentu garaian ezkontzerazioa zen bikote gaztearen banketerako edo tordurako senargaiak sukaldaritzako afizioa izaki arroza sotil bat prestatzeko eskatu zien sukaldariei. Baina ordurarte gastronomian erabiltzen zen espezia berri batekin, ekialdetik zetorren azafraiarekin. Honela risoto ala milanese jaio zen, eta errekako urre pipitak ziruditen arroza aleaiek ikusita gonbidatuak aho bete hortz gelditu omen ziren. Hortik dator risoto. Azken fina, lehen risotoa izan zen hori kolorekoa. Ni barekin milanesa izan zala lehenengoa, gaina hemen egin Alejandro Rutarekin, egin duen berarekin gaina berangoa izaki, milaneko izaki, eta berak hori rebindikatzen zuen, ez? Lehenengo risotoa hori dala, ez? Hangoa, beraiena. Eta gaina, hola, azafraia ordura arte antza pinturarako bakarrik erabiltzen zen, eta lehen aldiz, honela erabilizuten errenazimentu garai hortan. Eta begira zerekin konparatu zuten, errekako urre pipitekin. Arroza aleaiek ala ematen omen zuten, eta jarraian, milaka aldaera izan ditun errezeta honen, lehenengo idatzia, esan nahi genuke, errezeta, osagaiak eta prozedura idatzita 19. mendekoa da. 1800 da piba. Bai, nubo kouko milanes ekonomiko liburukoa. Eta bitu, lehen karnaroli arrozataz hitzein du, 1955 urtean ero sortu, hau, egiten du dituzte nazketak eta tipulatxak, historia horrek emozionatu ina, eta negar gura etortzen naizet.
Ai, ama, bueno, hori, Piamonteko arroza, eta hau, bueno, ez dala, guk uste ditula gauzatzu betikoak, eta ez hain, guk beti danik ezaute ditu dugu, baina betikoa... Baina gure ez ga betikoak, ordun, eta ez ga betirako izango da eskerrak. Auskalo, betu, Berlusconi. Harek ez dakiz jaten duen, baina bitu gazte. Klaro eta 10 urtekin no zeman dauz, keunda bost, oia, ez eman duz deitut diporrek. Eta azalak, fina. Harek gazetu ere, risotto, jango ituarek. Hala milanesa. Vale, ingo dudana ja, bitu. Gaina zuela ontsa berdu jaione. Irazki entzu, helduko diazu momentu baten. Eta ja, gure perretxikoen ura, honek ere ordu berdi damate, eraliko duna, saldarako, eta honek ja emango dio, kriston zaporia. Ein alduzuena baita, holako 2-3 perretxiko bertara bota. Esan dakoa, garbitzen dituzuenean ero, bertara bota baita. Azalak ero, denolakoa. Punta itxusiak ero, eta ero erabili. Hau, hortze. Eta hemen regosten. Listo. Vale. Zeio. Eta, bueno, hemen hainbat alditan aldarrikatu izan du, eta sekretua, arrozon baten sekretua, zer da edo zein da salda hon bat. Baina, salda, fumeta, zopa, konsomea, zein, hauetatik zein, zenba dauden, asko daude eta... Salda, zergatik salda? Ez da berdina. Ea ba, ze ezberdintasun daun bakoitzan arte? Salda bada, salda da, barazkiekin, arraiekin, aragikin eroiten den salda, eta ero hori izan daiteke, oinarria beste saltza bat, ero zerbait egiteko. Horrekin inaldugu, sopa bat. Salda bat oinarri hartuta, sopa bat inaldugu. Sopa bati bota aldiogu gero, o fideoak, ero arroza, ero ez da izan, eta horrekin sopa bat egin nuke. Eta konsomea gero da, garbitu izan behar da. Garbitu guk, bueno, teknika oikoa ero betikoa izan dana da, zuk itezen salda potente bat, iragazten zen duen gaina traputik baita ere, eta gero hala ere, arrautza zuringoak bota, konsome horri, irakin, eta horrez zeiten zuen, arrautza zuringoa zeiten zen gero saldatan. Gogortu iten da. Gogortzean, partikula minino horiek ere hartu iten zituen. Eta gero, kendu iten zenion, arrautza zuringo hori, eta hor ja, geratzen zen, garbia, gatz puntuan hartu, jarri, eta hori, erateko, konsomea izaten zen, likidoa nolan, erateko. Bale, horreaino oso ongi, ulertuta, baino zopan kasun? Zer? Bale. Sopa ginaldir, nahi dozunana, edo zein sopa. Likido bat? Baina zu behar dozu, baina horretako behar dozu, salda oinarri moduan. Eta gero sopa, nahi dozunana. Etxe askotan, garai askotan, babarrun zopa, babazopa, lekazopa jan izan da. Ez du zertan izan egosketa bat likido baten ez dakizerekin. Indaiteke potaje bat edo eltzekari bat hartu birrindu ura geixo gehitu eta fideoa gehitu. Hori noski. Baina berez, sopak teorian da salda bat oinarri daukaten, normalean goiarakin jaten dien, prestakinak ero. Zuek zuen etxean zelako zopak jan izan dituzue? Idatzi guzti txorinea bildua itb.eusera. Eta gero dode, ogi sopak. Diela, kafesnie, ogiakin. Klasika. Bastan sopak, bueno, mileka. Bueno, esan dakoa. Bueno, hau, emeki, jaion hemen. Ez du behar, trukorik ez errez. Hau zaindu pixkat, eta ja, etortzen izanean lolikin egongo naiz, arroza bota, ardoa botako diogu, eta ero salda botatzen. Eta, bueno, kusiko duzu, prozedura, segurek. Berriro gara hemen, Loli, ikusi dut, ja, zerbait atara duzula hemendik, kendu ikuso, garbiketa egiten. Bai, bueno, kontatu izan bezala, guazen freskatzera pixka bat, batzuk sartu dire, ondatu dire, azizkai beira zigor, beira ze koloriak. Ze polita dian. Bai, guazen berriak sartzera, igual olako bat, eta primula more bat, ziruditzen, horrela goxo, ez? Oso polita. Begira. Lurra ona dago, goxatua dago, ongarria batu. Duan, bueno, pixkat, friskatu. Zinerari hau ere moztu egingo dut. Aha. Bira ze politxak. Eta momentu batia nola aldatzen dan, Bai. Bueno, hau morean zan, hau igual arroxean zan, zemuz. Arroxea bat. Hau besteak utzingo ditugu hemen, Bai, oie, politxak dire ingo ditugu igual pitin bat baitare kimatu, eta freskatu baitare gure jardinerak.
Eta han, igual, erroxe bat. Zema denbora iraungo dute gero, Loli? Hauek, pentsatzen dut, bai, maiatzan azkeneko astian edo horrela, ja, udako landaria sartuko ditugu, hemen. Baina, bueno, guain dekan denbora badago, erezu politxak. Horren, gure balkoiak zemat sasoi izan alditu urtean zehar? Zemat aldiz? Berez, bi sasoi, negukoa eta udakoa. Egila da urtengo neguan ere hotza egin du, eta, bueno, orduan, pixka bat, bueno, badakizu telebista zer den. Igual itxian lore batzuk endu, baina, bueno, gu hemen txukun-txukun. Bai. Eta zer gehiago, bueno, txillarra hori lehen kontatu izodan bezala kenduta ingo dugu, hiedra pikin bat moztuko dugu, zineraria baitare moztuko dugu, eta, bueno, ikusiko duzu dena lana egiten dutenean, zuk zure lanera, eta ni nire lanera, bai, erreza da hoxe, bukatze bakarre fantastiko, geratzen zera jaten gero? Bai, hombre, eskerrik asko, gero arte. Hola bai, torritatxak. Eskerrik asko, enon gutxio, espero. Iragazita salda, pertxikoak hor, laneako prest, gure terrazatxukun utzi dugu. Zu esan bezala, nauzi. Inoz jotarik abestu zuzuk? Baiko zu posea, Quisiera volverme hiedra. ¿Esto es un sonido? De piedra, bai. Hiedra. A ver, hiedra hori. Bueno, guazen jarritzeko sinatzen, salda. Eskerrik asko iragazita. Eta oin, bueno, risotoa egiten hasiko gara. Risotoa, bakizu edala, nola izango zen? Hau izan, lore zaintza munduan ero izango zen, bonsai bat. Sufritxun behar du. Hau da, botako du hemen arroza, eta ardoa botako dugu, eta gero jungo gara ura botatzen, baina poliki, botako dugu pixkat, eta ja, itxodanean, ur gehiago behar duenean, azten danean hor, ura, beste pixka bat, eta menga, eta jarraituko mugitzen. Aleak apurtengo ditugu, hor almidoia pixkat botatzea nahi du, krematxu guztea, eta honekin behar du, hoxe, bueno, sufritxo, esate bada, baina ez da hasieratik dakigu, honentzako hemen dauzkagu gutxora da 300 bat gramo. 300 bat gramontzako, ia, agian litro bat beharko dugu likido hemen. Ez da litro bat bota bertara eta ero mugitzen ibili, ez. Poliki botatzen joan, eta lurrundu ala gehiago botako digu. Eta batzutan litro bat erango eskatuko digu, beste batzutan litro 200, da beste batzutan 900. Hoi bexamelan antzea, beharraine, ez? Beharraine, hori da, ez? Hori da, guraso iritsi izan, eta hau zenbat, kroketa egiteko zenbat, behar duen ez, jun botatzen, claro, eta zenbat. Baina niri formula matematiko esaktua eman, mesedez. Gu gara, hori da, behar ditu 50 gramo irin, eta litro bat eta 225 esnea, hori behar du. Ez zidazu eman, bota eta ikusten duzuenean berak hartzen duena, hori, legunean, jarriako bati, hori amak esan zion, ez da gize hori imar zuen, roskillak egin zituen, ero. Eta roskillak egin gona nizena gero betikoa, eta irina zenbat, hartzen dizuna. Baina hola ez da zientzia, zigor. Hartzen dizuna. Hola ez da zientzia. Ez dakit, emakumen zientzia, izango hori. Bai, gaur egun handi hori da. Nazio Batuen Batzar Nagusiak hala izendatuta gaurko eguna, otsailaren 11, emakumek eta neskek zientzian berdintasunezko parte hartzea izateko xedea duen egun handia da. Esan bezala, emakume eta neskato zientzialaren eguna. 6. urtez ospatuko da, eta honen helburuetako bat zientziarekin edo teknologiarekin lotutako ikasketetatik eta sektoreetatik urru mantentzen dituzten estereotipoekin haustea da. Estereotipo ez gain, zer bizitzen den, zer arnasten den, besteak beste ikasketa zientifiko teknologikoetan eredu gutxi daudela, horta gerturatzeko edo ikasketa hori hartzeko eredu faltak badaudela emakumezkoak, esan nahi dugu, eta ikerketa karrera garatzeko oztopo gehiago ditula emakumezkoak gizonezkoak, baino hori hola da. Eta, eredu edo erreferente hauek egi esan batzuk bildu ditu, bai? Zuen eskura ekarri ditu 3. Vale. Guk aukeratutakoak baino badaude. Beraz, animatu.
Ea ereduotako batzuk. Sandra Hernández. Sandra Hernández Bartzelonarra da, 24 urte ditu, eta NASAko JPL edo Jet Propulsio Laboratoriko lan mahaiko frogetan sistemen ingenieria da. Eta Marten lurrartzea lortu zuen Rovers Perseverance proiektuko partaidea ere bada. Ordun. Bai. Gehiago gerturatuta. Nerea Zabaleta, Bostonen terapia genikoa ikertzen diarduen leitzarra da, 30 urte ditu, eta John Investigator Aduar saria jasozun oain 3 urte. Zientzia fikzioa egiten dutena. Bai, gutxi gora bera. Ikusgarri. Bai. Eta beste bat aipatze aldera, hau ez da zientzia esan litekena teknologikotan edo matematikotan diarduena, baina bai arkeobotanikan eta egi esan eredu haundi bat mundurako eta historiarako. Amaia Arrantz Tolosarra eta gizakearen eta nekazaritzaren eta ogiaren historia berridatzi zuen. Bai? Gogoratzen duzue, bera ikerlaria da, indusketatan ibiltzen da, eta esan dako, emakume haundi asko ditu ingurun, eta izan bitez etorkizunen egin haundi baten. Bai, eta beraien izenak entzun, nik uste dut emakume zientzialari handiak beti handiela, baina horre, izkutatuta egidez, beraien izenak eta ezien, aipatzen beti beste hori garai baten izan zen. Baina hori da gaur egun, hori, zorionez, ateatzen die, eta gauze da, zorionez, izan beharko lukela denantzako parekotasuna, eta denak eskubide berdinek, eta denak ikertzeko aukera berdin-berdinek, listo. Bai. Ikuste duzue, hau, hemen badua pixkanaka erregozten, egosten, esan dezagun, eta gure xixa horiak salteatu ingo ditugu hemen pixkat, gero bertara botako ditugu, eta 10 minutu da mazkinean ero. Bien bitartean, ingo dituguna da, gero, bertan inber ditunez gara izain zuriak, hauei ipurdiak kendu. Noiz dakigun norarte moztu behar da, zabari esaten, ikusten da, sukaldari asko, moztu ite dute, eta izu ipurdia moztu inbazte, hor puntua da. Eta da, holan, egiten dugunean, apurtzen antokia, hori, krema bat eiteko, egozita ere, denbora gehiago egozita, zurituta erabilia duzu guarnizio moduan, ero nahi duzuenak, bota ezin. Eta hauek erabiliko ditu, samurren. Nun ikusi nituen, Nafarroan ikusi nituen, gari zein zuriak, hori, baratzak ikusi nituen. Gaina oain da, sartzeko aukera edo oain da, Loliri adibidez galdetu izan du diot, nola ekoiztu ditzakegu gure baratzetan, eta antza, olako esaten dena garra edo rizoma esaten zaio orderaz, bai? Olako batzuk die, eta sartzei hauek baratzetan, beraien arten tarte handi bat utziz, eta zurin kasun adibidez, urtetarako olako produkzio bat inbarromen da, berdeak garaiz edo azkarrago ematen omen du eta gehiago, orduan, aukerak badaude txintiko. Berdea da, gaina, gari batean, seton moduan erobiltzen zen, basatia, bai, hau... Nik hau, ikusi ditu dena, golan, ikuste zut ez dakizu hori dela. Hoxe. Eta bestia. Aidea, ikuste zut, lepuzkak. Urre pipitak. Horretako azafraia berko zuen. Azafrai gabez. Orduan ez dakiz, ez duten hau era. Karo, orduan intzanean, arroza nolako, normala ibiliko zuten. Normala, arborioak ez dakizen bat denborakoa da. Ja, zein da normala. Hori da, zein da normala. Arrozetan ere, patatetan, tomatetan, piperretan dolakoetan esaten du. 3.000, 4.000 ez dakizen bat bari da dongo dira. Bai, baina arrozan kasun omen da beti jatorrira bueltatzen dena. Hau da, ez dena genetikoki aldatzen. Hori kontutan hartu beharreko ere olako baldintza bat bada arrozana. Bai, baina bitxikeria txiki bat ekarri dizuet zientziakin lotuta, kasu hontan antropologiakin. Ez dakit, kontatu dezaketen edo zuzun azaltzeko? Ez, ni hemen oin, risotoa egiten jungonaz, poliki, ingo duan aia dagoeneko 10 minutu ero gada maskinez, berretxikoa bertara sartuko itxot, eta hemen ingo itxut, sartai bat, zikintzeko beste bat, hemen utzi dudan beste kurina purra utziko dut, bertan, botako diot, eta gari zain zuriak, baina gari zain zuriak dira gaur lagungarri moduan, gero gainean jarriko izkiot, bale?
Bota zure bitxikeria, Jaione. Bitxikeria edo bai, bida, goraipatze handi bat, Margaret Mead, antropologiako emakumerik eredugarriena. Kasu honetan, oain arte izotzen dugun, historia honen parteen behintzat. Bera, 1929 urten doktoratu zen eta garai hartarako, kanpoko lanetara bideratu ahal izan zuen bere bizitza, bai? Kanpoko esan genezake ikerketa dara. Samoa, Ginean eta beste hainbat herrialdetan ibili zen, bertako kulturak eta aztertzen, eta, esan bezala, bere izena ospetsu bilakatu zen. Bitxikeria zein den behin klasean zegoela ikasle batek galdetu ziola ea bere aburuz zibilizazioa noiz hasi zen. Eta ikasle guztik espero zuen erantzun bezala edo, agian gizakia tresnak iten hasi zenen ote zen, edo baxera iten hasi zenen, edo jakiak kozinatzen. Ez. Bere erantzuna izan zen hautsi eta sendatutako femurra. Hortik abiatu zen zibilizazioa, antza. Bere ustez, klaro. Esaten dena. Baina zer, sendatu inzielako? Gauza da, basa bizitzan azken finien femurra utzi batek bizitza galdua du, hori hola da, hori da, eizaki bihurtzen da, ezin mugitu horretan, elikagaiak ezin eskuratu, ura ezin eskuratu, orduan gizakiak momentu baten norbaiti femur hori hautsi, bere ondoan gelditu, elikatu, ura eman, eta sendatzen lagundu bat zion, hori zikatrizatzen, hortik hasita etorri da guzti hau, edo onantzako guzti hau. Beraz, hoxe. Garrantzia eman ziotela, ez zutela utzi hor, sentitzen du, iriak indik. Bai, antzeko orduan, esan dakoa, baxerak, jakiak, tresnak, gaur egun dainoko teknologi guztiontaino ekarri gaitue, baino, behi da, zaintza eta babesa hori bezen garrantzitsue dela. Ona, baitu, nuen. Bai, pentsatu. Eta bauka zentzua. Oreka hori bilatu behar litzeke. Edo behar litzeke. Hori bai jin eta jan. Hau bai jan ningo dugula. Bueno, gatza eta probatu behar dut, gatzarekin kontuz. Kontuta izan, gero parmesano gazta bota berri dugula. Desente botako diogu. Eta ikustezu hori nola dagoen, ez? Horrek gatza... Hori zarra edo, ongi ondu edau. Bai. A ber, probatu. Hau probatu emar da, gero jakiteko. Orduan, gatz kontuetan da, hau izaten da txirrak eta erabiltzen ditugunean moduan. Gatza bukaeran bota, gero, zen mauzkoa. Nun da, hor? Gaztaleiaketako olako, puntuak eta paper hori? Bai, sartuko zinen? Uau, atzekalden usteu. Horre dina berezia die, izatean munduko txapelketa, baina gazta guztietako akolan. Choice Awards. Choice Awards, ja. Horre euskaldunak ere puntan. Beti, artista gara. Bueno, honei oraindik pixka falta zaio. Esan dakoa, jungo gara salda botatzen beharrala, hau pixkanaka, krematxu jungo zaigu geratzen, eta gero, tatera, bukatzeko garaian, etorriko gara zuegana, eta hau bukatu, eta bastatu ingo. Zeitxura daukan honek. Zuitzaizu pasada izan, hola, arroza ehar bat edo olako risoto ehar bat bazkaldu, sofan xisteken jarri, loseko gelditu eta hile guzik. Alde batea? Bai, aleroi ateatzen zaizula. Oso, bai. Tipikoa ez da? Bai, tipiko, oso, oikoa da. Eta gaina, gozamena izaten da gaina burkoan uzten baldin maezu adurra. Beharrezko, nahi. Horri da, siesta ona indozula. Hor botat, hola nada jaikitzen zaenean, txak. Risoto hona zeunan seinale. Bueno, risoto hai batzui gustatzen zaie hemen esne gaina botatzea, nien naiz oso esne gain zalea. Gurina, pixkat gehiago, eta horrek egiten diona da, geratzu da ezaizue pixkat urtsu moduan, gurin horrek emango dio gorputza, baina bueno, gorputza emango dio gure gaztasora herri honek, gorputza, saborea, indarra, eta bueno, gure hausapaietako gozamena izango da. Barkatu, gaztarako badau neurririk? Ez da neurririk, botata. Hartzen du naine? Dena, bai, bota. Nik gehiago izango izu, gero gaina pixka potingo diot. Gusten badiazu, berorren baimenare. Bueno, hau listo. Gatzez probatu, beti bak izaten dizu dugula, probatu, oin ja gazta bota digula, gatza eta probatuko diogu. A ver, zemuz.
Baina, kurrena, hau dau, zoragarri, sal alde batera, kanpora, eta venga, raziotxo bat. Bat egin du komentaria esatu du, risotto esaten dute ez tala gehiei jateko bete iten duela eta ez dakit zer da, tontakeriak. Beldur gabe, jan risotto. Platera bakarra bezala jateko, ez? Hombre, esaten dena, honen atzetik txuleta bat. Ez. Edo tripotxak, edo... Ba, nahi duzuna, dobleko xista ingo duzu, baino... Bi aleroi, ez, alde bitan. Batean bakarrik ez, bitan. Bueno, nik boilurra izozgailuan izan dut, orduan testura galdu iten du pixka, geratzen da bigunduta moduan. Baina zaporea eta dena mantendu iten du, eta, bueno, etxean erosten bauzue boilurra, garestia dagoela, eta ez dakizue noiz erabili, hau udazkenekoa da, Eta orduti daukezu izozgailun? Bai. Jopelas. Bai. Ba, orduan xixa hori, bezala xixa horik... Gordetan neukan. Xixa hori, oida, izoztu ez baino, behin bildutakoan ez deu aipatu, hau udaberria maieran uda hasieran edo izaten dela, hor dela bere momentu goren hori, behin hartutakoan, jasotakoan, ozkailun osongi mantentzen den perretxikoa dela. Egunek iraunditzakela, beraz, bueno, ba, izoztu ez, baina ozkailun mantendu bai. Txura dauna, ez? Erra. Ba, hemen daukazu gure gaurko errezeta. Xixa hori eta boilur risotoa. Zuentzako. Detailea. Esaten dute risotoa beti koilararekin jamar dela. Eta ero, ja jan nabakutza nahi du moduan, alduen moduan. Nik boilur hartuta noski. Ni xixa hartuta. Ze muzkoa. Oso, ze ona. Bai. Zapore sendoa, bai, oso ona dao. Gazta badu, zegor. Zegoxua. Baite du gazta. Aizu, Loli, eta honen ondoan lore bat jartzekotan zein jarriko zenukezuk? Honen ondoan, zesango dizut. Gustuko nagustena, egia, orkidea txiki bat marroia, horrela marroi eta xixa koloria du, noriska horrela marroia txiki bat. Bai, Kasuin daki nahi. Guri bakarrik kasuin hori, azte bukara una pasatziakin, eta astelenean hemen izango dela. Ba, bai, beste proposamen berezi batekin eta konpainia ezin hobearekin, ez da? Zein dator. Gure ikuslek eta gu nahikoa gea. Ondo izan, eta astelehen arte, agur!